Txalo bero zaparradagaz hartu daigun, honezkero prest daukagulako hizkuntza eta genero gurutzaketaren ikerlari moduan gaur daukaguna Beasainen, jaiotakoa 1970an, kasetaria eta antropologoa ikasketaz. Temporal luzean kasetari ibili ostean, batez Euskaldun egunkarian eta berrian, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle ibili izan azken urteetan. Ikerketa arloan, generoa eta nazio identidadea landu dauz, eta bereziki hizkuntza minorizazioaren eta genero zabalkuntzearen arteko bustardura. Arlo horretan, hainbat artikulu argitaratzeaz ganera, trikua esnatu da, euskalgintzatik feminismora, feminismotik euskalgintzara, saiakera plazaratu eban Lore Agirre Dorronsoro gazbatera 2019an, zuz argitaletzeko Lizipe bilduman. 2022ko abenduaren 6tik berau dugu euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusia. Egun honi Idurre. Egun hon zuei ere. Bere hitzaldiaren izenburua, zer ikas dezakegu feminismotik hizkuntza auzian alduntze bide bat egiteko. Feminismoaren eskutik gertatu da Euskal Herrian lez munduko beste enbailekutan azken urtetako gizarte eraldaketa prozesu sakonenetakoa, emakumeen eta maskulinitate hegemonikotik kanpo dagozan gainerako pertsonen menderakuntza zuzentzen hasi dana. Sexu genero sistemaren arabera zapalkuntza lez, hizkuntza minorizazio egiturazko menderakuntza da. Horren bestez, feminismoak eraldaketarako baliatutako kontzeptu, prozedura eta praktika baliagarriak egingo jakuz hizkuntza bardintasunean aurrera egiteko. Batetik, auziaren izaera egiturazko eta politikoaz jabetzeko, eta bestetik alduntze eta boteretzeko batipat modu kolektiboan. Idurre, zeurea da berbea, eskerrik asko. Eskerrik asko. Egunon, eta eskerrik asko, hemen zaudeten guztioi, eta bereziki udaltopen antolatzailei hain zuzen ere, Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuan eta bereziki hiztunen ahalduntzean feminismoak egin dezakeen ekarpena halako plaza esanguratsura ekartzeagatik. Esango nuke, orain dela 10-8 urte, izan zela bolada bat, oso euskalgintzako eremuetan bolo-bolo ibili zena gurutzaketa hau, baina esango nuke bolada hori pasa zela, zoritxarrez, are, ja gainditutako pantalla gisa irakurtzen duguna, esango nuke, hau gertatu dela, gizarteko beste eremuetan bezala, ez gara bate originalak izaten, feminismoak deserosotasun asko sortzen dituelako. Beraz, bereziki eskergarria udaltopek hau ardatzera ekartzea berriro, eta bereziki eskergarria momentu honetan, bai? Bolada erreakzionarioa bete-betean daukagun une honetan. Ez nuke aurrera jarraitu nahi, aipatu gabe ona ekarriko dudana, Xabik aipatu du aurkezpenean, baina Lore Agirre Dorronsororekin batera mamitu dudala, baina ez bakarrikarekin batera, baizik eta nolabait feminismotik eta euskalgintzatik pentsatzen eta egiten ari diren beste hainbatekin batera. Emari horretatik edan dugula, bai Euskal Herritik, bai nazioartetik eta bereziki Galiziatik. Esango nuke gainera, ausartuko naiz esatera, gero behar bada antolatzaileek esango didate oso oker nabilela, baina ausartuko naiz esatera, justu aurten udaltopek hiztunen ahalduntzea berriro erdigunean jartzea ez dela kasualitate bat. Normalean kasualitaterik ez da izaten. Uste dut erantzuten diola momentu honetan euskalgintzan, euskaltzaletasunean kokatzen garen askoren aldarte bati erantzutera. Eta aldarte hori ez da ona, bai? Jartzen bagara gertakari eta datu soziolinguistikoei begira, gauzak ez dira onak, bai? Oldarraldi judiziala hor dugu, eta esango nuke, oldarraldi politikoa ere, gero eta esplizituagoa eta nabarmenagoa dela, oldarraldi diskurtsiboa. Eta esango nuke, euskaraz ardazten garenon bizipenean, nekeziaren bizipena oso txertatuta dagoela. Zer behar dugu honi guztiari buelta emateko, eta hau ez da amezu negatibo bat, hau itxaropenerako dei bada.
bai, eta feminista handi batek, duela gutxi esan zigun bezala, itxaropena egunero lantzen den disiplina bat da. Zer behar dugu, honi, euskararen normalizazio eta biziberritzeari aurrera egiteko bultzada emateko, pizkunde berri bat sortzeko. Aldundutako euskaltzaleak, aldundutako komunitate bat, euskararen normalizazioaren subjektu izateko, eraldaketa sozialerako. Hortik abiatuko naiz, hemendik abiatuko naiz, baina segitu aurretik, esan nahi dut, Marina Meseillerrek aurretik agertu duen marko teorikoa, ia osotasunean neure egiten dudala, eta ondorioz ez naiz luzatuko, naiz eta aterako diren lehen aipatutakoaren aztarren batzuk berriro ere nire hitzartzean zehar. Goazen. Euskararen normalizazio eta biziberritzea gizarte eraldaketako prozesu bat da. Uste dut batzutan hontaz jabetzea behar baino gehiago kostatzen zaigula. Zergatik diot euskararen normalizazio eta biziberritzea gizarte eraldaketa prozesu bat dela. Azken batean, gizarte egiturara aldaketa bat ekartzea ezinbestekoa izango delako, eta izan delako, baldin eta euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuan aurrera egingo badugu, eta bereziki botere harremanen eraldaketa bat eta boterearen birbanaketa bat eskatzen duelako. Lehentxeago, edo aurreko hitzartzean, Marinak aipatu du, hizkuntzak komunikazio tresnatik haragoko zerbait direla. Dimentsio hori guztiz gainditzen dute eta gainera aipatu du, askotan sartzen diguten golik handiena hori dela. Esatea ez, hizkuntza komunikaziorako tresnak dira. Esan du, susmatu, hori entzuten dugunean, goazen susmatzera. Segia, hizkuntza eta hizkuntza praktikak botere harremanek zeharkatzen dituzte beti. Hizkuntzak eta hizkuntza praktikak botere harremanek zeharkatzen dituzte beti. Baina ez hori bakarrik. Botere harremanak ezartzeko eta hai eusteko tresna garrantzitsuenetakoak dira. Nola, zer, bai? Garaian, garaiko eta lekuan, lekuko gizarte egituren berme izaten dira hizkuntzak eta hizkuntza praktikak. Gurera etorrita, uste dut, hau, nahiko, ez, zentzu komun orokortuan ja gure egina dugula, baditugula, gure gizarte egitura determinatzen duten kategoria batzuk, botere egitura batzuk, botere harreman batzuk. Hoietako bada generoa, beste bada klasea, beste bada arrazializazioa edo kolonialitatearen forma berriak, ez? Gure gizartea den bezalakoa izateko, nolabait ezinbestekoak diren botere harremanak. Esan dut, lehentxeago, hizkuntzak eta hizkuntza praktikak zeharkatzen dituztela botere harreman hauek. Klasearekin eta lehenago Marina ere aritu da. Hortaz, uste dut oso ondo esplikatzen dela, edo oso ondo ulertzen dela, ez? Eliteak izaten dira, garaian garaiko, eta tokian tokiko eliteak izaten dira, erabakitzen dutenak, zein den hizkuntza kultua, zein den hizkuntza jasoa, bai? Administraziorako, edo beste botere gune batzuetarako, sarbidea ematen duen hizkuntza esate baterako. Oraintxe, ez, hain eskuartean daukagun eztabaida horretan, euskara ote den jendea administraziotik kanpo uzten duen elementua, esate baterako, ez? Eta hor, klase ikuspegi batetik egiten zaionean kritika bat euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuari, ez da kontatzen klasearen aldagaia beti dagoela administraziorako sarbidean. Lehen aipatu du, Pierre Bourdieu, Marinak, kapital ekonomikoa, kapital kulturala elkarrekin lotuta daude, eta jabekuntza prozesua dira. Kapital jabekuntza prozesua dira. Eta beti dago hizkuntza tartean. Generoarekin ere berdintxu, bai? Emakume batek hitz egin, gizonezko batek hitz egin, hor ere badaukagu. Hor badago
eskema edo zirkulu handi hori, nolabait boterearen begirada intersekzional batek, nola irudikatzen duen menperakuntza sare hori guztia. Bada ezpada aurrera segitu aurretik, boterea aipatzen dudanean, alaxe irudikatzen dut. Bai? Mataza handi baten moduan, eta gainera mataza horretan, gutako bakoitza, batzutan egon gaitezke menperatzailearen lekuan, eta beste batzutan gaude menderatuaren tokian. Bai? Pixka bat, kuantumetan espinak bezala. Ni batzutan, edo askotan, emakume gisa edo euskaliztun gisa menderakuntza egoera nago, baina nire zuritasunetik beste askotan nago menderatzaileanen tokian. Bai? Baina ben argi agertzen da hizkuntzaren aldagaia baita ere. Eta desberdintzen ditu. Kasu honetan, orokorrean ari da, bai? Ziurazki autore anglosaxoien batek egina, baina importantea, berak begi hori eukitzea, ingeles hiztunak eta ingelesa hitz egitetik urrunen daudenak, bai? Eta nolako botere gune desberdinean dauden. Eta Marinak lehen aipatu duen bezala, hau guztia ez da gertatzen limbo abstraktu batean, baizik eta gertatzen da pertsona zehatzon gorputzetan eta pertsona zehatzon bizitzetan. Eta beraz, ondorio materialak ditu. Bai? Ez da. Bai? Desjabetze eta jabetze prozesuetaz ari gara. Hor pixkat edango dut. Barkatu. Bueno. Eta bada, botere harreman hoietan, eta hizkuntzak hainbesteko garrantzia daukan, bai? Botere harremanen zirkulazio sare horretan, beste menderakuntza bat oso oinarrizkoa dena, oso funtsezkoa dena, eta da hizkuntza bera izatea zapalkuntzarako aldagai nagusia. Eta hori gertatzen da, hizkuntza bati, baina hizkuntzak ere ez dira abstraktuan gertatzen, baizik eta hiztun komunitate bati esaten zaionean, bai, estrategia desberdinekin, prozesu desberdinen arabera, zure hizkuntza, zure praktika linguistikoa, zure bizitza linguistikoa, ez da zilegia, ez zara nor linguistikoki. Hori da, gure kasua. Euskara edo katalana minorizazio prozesu luze batzuen emaitza da. Eta gu, hiztun komunitate gisa, baina gutako bakoitza, hiztun gisa ere minorizazio prozesu horren emaitza gara. Are gehiago, lehen aipatu dut gizarte egitura, botere harremana, Ibai Atutxa ikerlari eta pentsalariak badauka liburutxo bat, zibilizatuak eta, bueno, orain aztu egin zait. Horre dokumentuan bibliografian badaukazue, liburutxo bat, 2022koa, uste dut oso liburu garrantzitsua dela, nolabait frogatzen duelako, lehenago beste menderakuntza batzuen subjektuek eta pentsalariek egin duten bezala, hizkuntz minorizazioa ere, eta zehazki euskararen minorizazioa ere, modernitatearen egiturazko zapalkuntzetako bat dela. Hau da, genero zapalkuntza, klase zapalkuntza, edo kolonialitate, gaur egun arrazializazio, esaten diogun eremu semantiko horretan guztian, gertatzen den hori bezala, gaur egungo mundua zutointzeko, ezinbesteko zapalkuntzetako bat dela, hizkuntzen zapalkuntza, hizkuntz minorizazio prozesuak. Eta hori bestera batera esan da, hizkuntz ideologia supremazista ezinbestekoa dela honi guztiari eusteko. Ikusi dugu, azken hamarkadetako demokratizazio prozesuetan erronketako bat izan dela, bai?
egiturazko zapalkuntza hoiek berdintasunera eta justizia sozialera hurbiltzea. Hizkuntzarena ere, parametro hoietan sartzea oso garrantzitsua da. Bueno, feminismoa. Zergatik feminismoa honetan guztian? Edo zer ekar diezaguke feminismoak euskararen normalizazio eta bizi berritzean tematuta gaudenoi, euskaltzaleoi. Zer ekar diezaguke ahalduntzeko. Eraldaketa sozialeko prozesu indartsurik izan bada azken hamarkadetan, esango nuke, hemen galdetuko banu nahiko adostasun, uste dut, izango dugula feminismoak ekarritakoa dela. Bai? Zer aldatu da? Gure gizartean, zer aldatu da onerako. Bai? Gure gizartean gehien azken hamarkadetan. Ziur-aski, gizon eta emakumeen edo maskulinitate hegemonikoetan sartzen ez diren beste gorputzen berdintze bat etorri da. Justizia sozialera eta gizarte kohesiora bide bat eginda arlo horretan. Bai? Eta nola egin du hori feminismoak? Ondorioztatzen badugu, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesua eraldaketa soziala dela eta feminismoa dela azken hamarkadetan halako bide batean arrakasta gehien izan duen mugimendua, uste dut zilegi dela feminismoari begiratzea ikusteko zer ikas dezakegun euskaltzaletasunetik, euskalgintzatik, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesutik aurrera egiteko. Uste dut oso oinarrizkoa dela feminismoak egin duen ekarpen nagusia. Edo oso oinarritik hasi behar dugula momentu honetan euskalgintzatik feminismoak egin duen ekarpena irakurtzen. Zein da feminismoaren garaipena? Egia da, ikusten ditugu egituretan aldaketa batzuk. Baina bereziki, esango nuke hor jarrita dagoena dela. Milaka eta milaka emakumek ulertzea, emakumek eta ez gizon hegemonikoek. Bai? Maskulinitate hegemonikotik kanpora geratzen diren gorputz hoiek ulertzea sukaldean edo ohean gertatzen dena ez dela pertsonen arteko kontu bat. Bai? Egunero ontziak ni garbitzea ez dela harreman zehatz batean gertatzen den gauza bat, edo eremu intimo batean praktika batzuetara behartuta ez dela bi pertsonen arteko edo beste pertsona batzuen arteko gauza bat. Egiturazko zerbaitetaz ari garela. Politikoa den zerbaitetaz. Pertsonala politikoa da. Hori da, feminismoak eman digun ikasgai handienetako bat. Bai? Hor, argazkia polita da, ez? Famili zoriontsu bat, baina ez dut uste, hor ere, ausazkoa denik, zerbitzatzen eta altxatuta dagoena emakumea eta adin hortako emakumea izatea. Ez da, haien artean gertatu den gauza bat. Egitura bati erantzuten dio, auzi politiko bati. Bueno, pertsonala politikoa dela. Hori ikasgai nagusietako bat. Ze gertatzen zaigu euskalgintzan, euskaltzaletasunean, politika hitza entzuten dugunean? Beldurra ematen digu, bai? Kezka. Esateak euskararen auzia politikoa da, bai? Hola, sortzen du, ez? Kezka bat. Ulertzekoa da, batetik gure herriaren historia garaikideari erreparatuta, ez? Ez ditugu baldintza onenak izan, politika letra larriz aipatu eta ikusial izateko.
ulertzen dugulako, baita ere, momentu honetan ere, politika alderdien arteko joko bat dela, ez? Hor, instituzioetan eta gertatzen dena. Hori guztia ulertzekoa da, eta gainera ulertzen dut askotan zen onarekin esaten den goazen euskara politikatik aparte uztera. Bai? Baina, esango nuke hori baino gehiago dela. Ze askotan, esaten dena da, edo euskalgintzaren zentzu komunean instalatutako baieztapenetako bat da, euskara ahulegia da politikara eramateko. Bai? Eta uste dut, benetako trabatzen gaituen mekanismoa hor dagoela, txarrerako trabatzen gaituena. Euskara ahulegia da politikara eramateko. Zez dugu esaten euskara une honetan ahul dago akaso politikara eramateko. Baizik eta izaera bat erazten diogu. Naturalizazio prozesu betean sartzen gara. Eta hau da, feminismoaren beste irakaspen handi bat. Bai? Boterea ezartzeko eta egikaritzeko bidea, eta hizkuntz minorizazioan hori badakigu, zinbestekoak dira debekuak eta zigorrak, bai? Hori badakigu euskaldunek, badakite katalanek, oraindik ere nozitzen dugu, baina mekanismorik garrantzitsuena da norberak sinistea dagokion lekuan dagoela. Bai? Horri feminismoak, pentsamentu feministak, naturalizazio deitu dio, edo bortxa simbolikoa deitu dio. Bai? Eta gutxi gora bera honela funtzionatzen du. Ez? Totema edo da, aspiratzegoeran zaude, zaren hori zarelako. Emakumeen kasuan, emakume zarelako, ezta? Eta emakume izateak ematen dizkizu ezaugarri batzuk. Ba izatea goxoa, emotiboa, insegurua ere bai, etxerako zaletasun bat, bai? Feminitateari historikoki atxiki zaizkion estereotipo guztiak, baina gorpuztu egiten ditugunak. Ni ere hemen mugitzen naizen moduan, ez naiz mugitzen beste modu batera, eta ez da kasualitatea. Bueno, orduan, emakumeok baditugu ustez ezaugarri batzuk, etxezaletasun hori, jendaurrean egoteeko alergia bat, bai? Eta nola, ezaugarriek ditugun emakume izateagatik, betetzen ditugu gizartean funtzio jakin batzuk. Aldatu ditugu batzuk, baina segitzen dugu beste batzuetara kateatuta. Esabate baterako, etxetik kanpoko funtzioak hartu ditugu, baina etxeko gehienak zaintzarekin lotua gure gain eukitzen segitzen dugu. Eta bestela, guazen aztertzera, zenbat eszedentzia hartzen dituzten gizonek, umeen eta zarren zaintzarako, eta zenbat hartzen dituzten emakumeek. Bai? Orduan, funtzio batzu betetzen ditugu, eta nola funtzio hori betetzen ditugun, botere sarean, tokatzen zaigu gauden lekuan egotea. Uste dut hau, hemen denok entzun dugula noizbait, azken urtetan asko, batzuk esango duzu, baita gehiegi ere, bai? Zentzu komunaren baitan ere badagoela. Aldiz, hizkuntzaren auzira eta euskarara ekartzen dugunean, arrotzagoa egiten zaigu. Hau guztia pentsatzea eta ondorioztatzea. Hor, Adolfo Suarez jarri dut. Adolfo Suarez, akaso hemengo batzuek ez duzue jakingo, Espainian Franco hil ondoren lehendabiziko presidentea. Besteak beste, gure artean ezagun egintzena, euskaltzaleen artean, euskaldunen artean, esan zuelako euskara etzela gai fisika kuantikoaz aritzeko. Bai? Hau da, ezaugarritu zuen modu batera. Ez da gai, mundukoa den, ezagutzari lotua den, konplexua den, etorkizun eta aurrerapenarekin, zientziarekin lotua dagon zerbaitetarako. Oso azkarrak izan ginen, segituan atera ginen, esatera, bai, Jose Etxebarriak eman zuen fisika kuantiko hitzaldi bat ueun segituan,
laboralak egutegi bat egin zuen, baina ez dizue zerbaiten oihartzuna egiten, zer gertatzen ari zaigu gaur egun? Zer esaten zaigu? Badakit mediku ona eta euskaldunarena guretzako ia maiztutako esaldi bat ere bihurtu dela, baina errealitatea da, bai? Edo PISako emaitza txarrak analizatzeko gure inguruan gehien saltzen diren egunkariek auzitan jartzen dutena da ia baute daukan zentzurik berriro ere, kasualitatea, fisika kuantikoaz edo nazioarteko marketina euskaraz irakasteak. Bai? Berriro ere, naturalizazio prozesu hori berregiten da. Eta itxatxi egiten zaigu. Bai? Eta horregatik, askotan, uste dut, euskara ahulegia da politikara eramateko horren oinarrian olako naturalizazio dinamika bat dagoela. Bai. Naturalizazioarena bukatzeko edo borobiltzeko. Ez da kasualitatea, halako menderakuntza prozesu guztietan, erabiltzen den eremu semantikoa ezaugarritzeko menderatua den hori, hor mugitzea. Ahula, goxoa, etxekoa, baina basa, ez zibilizatuaren adieran. Eta bereziki jartzen da beti bestearen lekuan. Partikularitatearen lekuan. Unibertsala ez dena. Hau da, guztiontzakoa ez dena, plazakoa ez dena, politikoa ez dena. Guk esaten dugu naturalizazioa suntsipen handiko arma bat dela, gizonezko, zuri, fisetero, ekonomikoki arrakastatsu eta hizkuntza hegemoniko baten hiztuna ez den guztiarentzat. Esan izan dugu, kamiseta bat egin behar dugu honekin, baina ez zaigu kabitzen. Bai? Baina ez zaigu kabitzen, hain zuzen ere, ezaugarritze horretan, hortik kanpo, erpin horretatik kanpo, jende asko geratzen garelako. Gehienok geratzen garelako. Bueno, orduan, zer egin du feminismoak? Erakutsi digu, pertsonala, politikoa dela. Erakutsi digu, berezkotzat ematen zaizkigun ezaugarriak ez direla hala, deseraiki daitezkela. Simone de Beauvoirren emakumeazta jaiotzen egiten da horreatatik abiatuta. Euskalduna ere, garen bezalakoak, egin ez da jaio ez da egiten, inondik, baizik eta egiten da. Baina egin du ekarpen handi bat, politizazio bide horretan feminismoak, eta da, jatorrian identitate auzi bat zena, hau da, emakumei eta ez gizon hegemoniko hoiei zegokiena, demokraziaren eta justizia sozialaren parametro eta terminoetara ekarri du. Hau da, garai baten, eta ez dago hain urruti, bai? Esaten genuenean, emakumeak aspiratze egoera batean gaude, eta bai? Gizartearen gehiengoa urruti zegoen horretatik, ikuspegi horretatik. Egoera bazen, baina gizarteak orokorrean zentzu komunak ez zuen ikusten. Eta zen lau feminista zororen kontu bat. Baldaketa da, lortu dela, izatea, denon ardurako zerbait. Gizarteari, gizarte guztiari, herritar guztiei dagokien zerbait. Esan dudan bezala, demokraziarekin eta justizia sozialarekin lotua. Hau da, gaur egun, genero kontuetan, nolabait, berdintasunaren aurka kokatzen dena, nun kokatzen dugu. Edo nortzuk dira genero ikuspegi horren kontra garbi kokatzen direnak. Eskuin muturra. Ez? Ez da kasualitatea,
Ez gure inguruan, eta ez urrunago, eskui muturraren ardatzetako bat eta obsesioetako bat, genero berdintasuna izatea. Baina, lortu dugu, hain zuzen ere, demokrata eta ez demokraten arteko zerbait izatea. Generoaren auzia, feminismoaren ekarpen bat, ekarpen handi bat. Eta ekarri du baita ere, interpelatzeko bidea urratu da. Eta interpelazio hori hasi da etxetatik, sukaldetatik, logeletatik, baina egitura politikoak interpelatu dira baita ere. Eta politika publiko sendoak egin dira, honi guztiari aurre egiteko. Esan dut, euskalgintza urrun xamar ikusten dudala horretatik. Baina hiztunak ahaldunduko baditugu edo bagara, hori da nire ustez egin beharreko bideetako bat, edo feminismoaren irakaspen nagusietako bat. Hemen, sorgin gurpil horren zeran irudikatu dut, baina importantea da esatea, izendatzea eta kokatzea. Ahalduntzeko gauden egoeraz jabetu egin behar gara. Jabetzeko esan egin behar dugu. Esan egin behar dugu, emakume askok esan duten bezala, eta ez da momentu honetako mitzuaren kontua bakarrik. Ze garrantzitsuak izan ziren duela hamarkada batzuk, aborto esperientzia kontatzea adibidez. Edo tratu txar esperientziak kontatzea. Esan egin behar da, eta izendatu egin behar da. Izendatu, senarrak ematen didan jipoia, tratu txarra dela, indarkeria bat dela. Bai? Eta gainera, kokatu. Eta kokatzeak esan nahi du, hori gizarte egiturako marrazki horretan ondo ezartzea. Non gaude? Euskaldunok, euskaliztunok, euskaltzaleok, pentsa, terminoak beraiek erabakitzen ere, ze arazo ditugun. Hori ere bada seinale bat, non gauden. Bai? Uste dut, momentu honetan, esaten hastea oso garrantzitsua dela. Zer gertatzen zaigun egunerokoan. Nik 15 urte nituela, larunbat gauetan parrandan ateratzen nintzenean, normalean, etxera itzultzen ginen, norbaitek ipurdia aukituta edo halako pasadizoren bat pasata. Ez genuen esaten. Bai? Normala zen. Zenbat gatazka izaten ditugu egunerokoan, hizkuntz auzia dalata. Ez dugu esaten. Ez dugu esaten. Eta esateak ez du esan nahi, eta gatazka dagoela aipatzeak ez du esan nahi, liskar bat izan behar dugunik. Bai? Baizik eta ondo bideratzen has gaitezkeela. Orduan, esan, izendatu, eta izendatu gauza asko. Esate baterako gure kontakizuna, segia da, hiztun berri asko ditugula euskarara, baina adibidez, ez dugu esaten, urtero milaka hiztun berri ematen ditugula erdaretara. Eta hoiek ere pasatzen dutela hizkuntz disiplinatze prozesu bat. Eta kaso, bi esperientzia hoien elkarrizketatik sortuko dira errealitate berriak, ulermen hobeak. Eta kokatu. Ondo kokatu, gertatzen zaigun guztia. Lehen esan dudan bezala, aurrera begira, ondo begiratu, ondo... Uste dut, gure arteko solasaldiak ere oso garrantzitsuak direla, solasaldi zintzoak, eta momentu horretan gaudela. Esan, izendatu eta kokatzeko momentuan. Eta guztion artean egin beharreko ariketa bat dela. Hoxe, eskerrik asko.
Eskarrik asko Idurre, tartea dekogu galderetarako gogoratu etxetik zabizienak edo bulegotik edo danadalako lekutik jaso geinkezala zuen galderak zuen bitartez eta Berton Zagozienok zerrezanik ez eskualtza eta galdera einalko dozue. Ni adi egona zentzuten berbain bitartean eta egia da galdera bat behintzat burutik pasau jatela agian erraza ez dana, baina hipotesi baterako eskaera. Oso ondo zirriborratu dozu eta azaldu dozu zein diren ekarpenak, feminismoak zer egin leiken, baina begiratu aurrera, hemen daukagu hizkuntza teknikariz betetako areto bat. Bardintasun teknikaririk ez dakit dagoen, igual baten bat baldin badago eskua altzatu. Eta hoiek, administrazio egituran mundu desberdinak dira. Gai jartzailea banintz bezala eta zu bertsolaria, gaia jarriko dotzut. Imaginatu udal bateko arduradun egiten zaituela. Zelan hurbildu alda, udal bateko euskara zerbitzua, udal bateko hizkuntza normalizazioko zeregina, feminismora. Zer egingo zeunke, ze proposamen edo nondik heldu, bagian hori argitzeko eta pistaren matemateko entzuten da bizenei. Bueno, nik uste dut horren erantzunaren abiaburua lehen hasierako ekitaldean gure agintarietako batzu jarri dutela. Esan nahi dut, zehar lerrotasuna aipatu da. Bai? Egiturazko menderakuntzez ari bagara eta hau da, egituraz erantzun behartzaien, justizia sozialerako edo berdintze bidez, zehar lerrotasuna ezinbestekoa da. Orduan, uste dut zer egin behar den badakigula. Kosta egiten da martxan jartzea. Eta ez bakarrik erakundei, Esango nuke gizarte zibilean ere, eta mugimenduetan gabiltzanok ere, badakigula, askotan, bai feminismoatik, feminismoan militatzen dugunean, badakigu gure zeharlerrokotasuna hizkuntzarekin oso garrantzitsua dela, eta euskalgintzan militatzen dugunean, edo euskalgintzako kide garenean, nolabait, beste begirada hori, genero begirada, feminismoak ekarritakoa, leno Marinak aipatzen zuen inklusioarena guztiz lotuta dago horrekin presente eukitzea oso garrantzitsua dela. Bizi ditugun inertziak bizi ditugu eta kosta egiten da. Baina uste dut zer egin behar den eta zehar lerrokotasuna dela horre ideiagakoetako bat, jakin badakigula. Aplikatzea ez da inerresa izaten. Ados, eskerrik asko.